Equipo, por nosotros, nadie os ha regalado nada. ¡Guaze mutilak! Bat, bi, hiru, Bermeo! Intentsitatea, prestaketa, arraunlariekin bat egiten jakin izana, eta garaipen gozea dira, Gorka Aranberri 9 kontxe irabaztera eraman duten giltzak. ¡Boca abierta! Atzoko lehen txamparen ostean mutilak lasaitu zituen aurretik zirela baieztatuz. Gero, abilezi eta indarrez betetako ziaboga. Iker Zabalaren eskifaiak bideratuta zuen bermeotarren 8. kontxa. Poparean, olatuak zukutzeko garaia heldu zen. ¡Hora larga! ¿Listos? ¡Terzo! ¡Va! ¡Dale, Diego! Azken metroetan, erobena eta egundoko posa. Eski behatzi dia. Kontatzen hasi esku bat egin da, eski lortutakoa kristona da, baina ez dakit. Simplea sentitzen naiz, eta baloria kristona emate jot. Eta emozioak jota, negar saioa, eta bere arraunlarien txaloa.